Artxandape ikastola, antzina mahatxerri ezizena zuen eremuan kokatuta dago. Euskara, euskal kultura eta balio kristauak izan ziren Artxandape ikastolaren haziak, eta horiesek dira, gaur egun ere, sendo errotutako gure sustraiak. Hazi eta ezi, hori da gure xedea, ikaslea bere osotasunean garatzea. Beraz, pertsonen balioak eta indarrak ditugu gure proiektuaren euskarri. Horrela, Artxandape ikastolaren ezaugarri nagusietako bat, hurbiltasuna dugu. Ikaslei egiten zaien jarraipena eta eskaintzen diegun laguntza. Esan bezala, gure heziketa proiektuaren ardatza pertsonaren garrantzia da. Eta pertsona horiek ezagutzaz jantziak nahi ditugu. Batetik, komunikatzen dakiten ikasleak nahi ditugu. Euskaldunak baina eleaniztunak. Hizkuntzak ikasi eta erabiltzeko gai direnak. Hitzezko komunikazioaz gain, ez-hitzezkoa ere menperatzen dutenak, konpetentzia digitalean ere trebeak. Horretaz gain, ikasten eta pentsatzen dakiten ikasleak ditugu helburu. Munduari begiratzen dioten ikasleak, irekiak, gogoetatsuak, analitikoak eta kritikoak. Beti haratago joateko prest daudenak, ikertzeko prest, bizitzari adi. Elkar bizitzarako gai diren ikasleak ezin nahi ditugu, talde lanean aritzeko, elkarlana sustatzeko eta bakoitzaren rol eta ardurak betetzeko kapazak. Eta besteenak ere betearazi eta errespetatzeko gai direnak. Gaitasun empatikoa eta solidarioa lantzen dugu. Ekimena eta iniziatiba ere helburu ditugu, ikasle sortzaileak garatzeko. Ekimen eta iniziatibaz guztiak, modu proaktiboan jokatzen dakitenak. Planifikatzeko, egiteko eta ebaluatzeko gai direnak. Sentitu, pentsatu, ekin eta berriz pentsatzeko dinamismoa eta joera dutenak. Ikasleek pertsona izaten ikastea nahi dugu. Seguruak eta autonomoak. Portaera eta emozioak erregulatzeko gai direnak. Autoezagutza dutenak eta koherentziaz jokatzen dutenak. Beti ere, bizi-ohitura osasungarriekin eta ingurumenarekin bat egiten dakitenak. Kontzientziarekin eta konpromiso trinkoarekin. Artxandape ikastolak bizitzarekin konprometitutako ikasleak bultzatu nahi ditu. Norberarekin, inguruarekin eta gizartearekin konprometituak. Horretara zuzentzen ditugu, egunez egun, gure ahalegin eta esfortzuak. Hori da gure heziketa eskaintza.